Gaurko eguna azteragoa zentxon. Zer prestatuko diguzu gaurko hontan? Gaur postre bat eginen dugu. Postrea? Bai. Ni gozo zalea naiz. Jende anitz gozo zalea da, eta gozotasun pixkat behar da ere janarian. Oso ondo. Eta nola izena du? Gaur eginen dugu txokolatezko ganatxea Dira. kafearen musarekin. Oso ondo. Da, oso horreza egiteko, Bai, merkea, eta merkea. ikusiko dutute. Merkea, ona eta merkea. Hori da. Garaiak hortako dira, garai hauek. Esango ditut osagaiak. Azukrea, urra xetuta, txokolatea, kafe utza, vainilla aroma, esne gaina txokolateekin bat egiteko eta esne gaina azukreakin arrotzeko. Azten gera. Azten gara, Orduan. laguntzeko prest, zerbait balde badezu. Ontzi hontan jartzen dugu krema. Bai, esne gaina. Esne gaina, Esne gaina litro erdi bat. likidoa, litro erdi bat. Hori da. Eta batean txokolatea sartzen aldugu. Hemen txokolate profesionalentzat da, baina egin behar da, etxeko txokolateakin egin behar dela. Honek behar du txokolate aski indarrarekin, Indarrarekin. kakao anitzekin. Kaso honetan ez da txokolatea esneakin. Ez. Honek du berrogeita hamar, eguneko berrogeita hamar kakao du. Guztua behar du. Eman indar pixkat, gero jetxiko dugu. Honek ez du irakin berberiz, ez? Ez. Azteko berotu behar du ongi eta gero sua jetxi behar da urtzeko pixkana eta evaporazio bat egiteko eta horrek loditasuna emanen dio. Eta batzutan ez dunak ondo dominatzen, igual esne gaina berotu, atea eta berotasunean txokolatea urtu egiten da baita ere. Bai. Ez dakelako danak profesionalen bezalako habilidadia. Bai. Hemen egiten duguna da, bakotxak etxean egin dezain gauz berdina, orduan, simplifikatu gauzak. Hau bakarrik egiten da. Bitartean, egiten alduguna da, urrak pixka bat gorritu. Hori egite zer gabe, badakizue frutuzekoak beak badula nahiko graza, eta horrekin paela beruan bota, zartaian zuek esaten zuen bezala, urrak ditugu hemen, txikituta. Hori kontrolatzen pixkat, ez sobera erretzeko. Nik nire kontu. Eta hartzen dugu tresna bat, krema hotza. Esne gaina. Esne gaina hotza, bestenaz ez da igoko ongi behar den bezala. Hori da, bai. Hemen dugu tramankulua baita ere. Vanilla pixka bat gustu emateko. Hau oso konzentratu izaten da vainilla hau, eta egia esan da, tanta batekin ematen dion gustua nahiko eta gehiegi askotan, ezta? Hor aski. Kontuz, aski. Azukra bi kuiara da, gutxi gora bera, litro erdi bat entzat. Oso ondo. Eta guk egiten dugu hau tresna batekin. Hemen daukagu tresna. Arrotu egin behar deu. Eskuz egitea da harilakin aukera bat, baina guk badeu hemen tramankulo berezi hau eta erabili egingo dugu. Ezta? Gutxiago nekatzen du honek. Hori da. Orduan hau pixkana bakarrik igoko da. Bai. Hau itzalingo eta bere berotasunean urtuko da, beste pixkat? Ez, segitu behar da. Momentu batean sua jesten dugu. Txokolatea urtua denean, hor jestena da pixka bat. Bale, pixka jetxi dut, Ez du irakin behar. Hori da, bai, orduan jetxin dut. Ez dela itela kortatu, zaten duen bezala. Hori da, mozten da eta itxusia kartzen da. Hori da, mozten da. Urrak ere, behira, kolori hartzen nahi da, eta koloretikan aparte, usaia. Guk hori bio bakarrikan usaitzen dugu. Bai. Hala da. Eta hori egia da, hemen ari girela egiten 3 gauz batean. Bai. Aski erresa da, dena kontrolatu behar da, baina... Naiz eta hemen bi laguntza, bilok egon hemen, norbeak bakarrikan egiteko ere, ikusten duzu erresa dela, zartai alderdi batetikan, hemen esne gaina txokolatiakin, eta hemen otzian esne gaina azukriarekin arrotzen ari gara. Ari da loditzen, pixkana. Zu jatetxe orain dela 3 urtetik dakazu. Bai. Baina urte asko damazkizu lagunakin, da horrela beti sozialian, eta jan inguruan, festagiruan, beti prest laneako, ezta? Hori beti, bai. Eta gero, nik egiten nuen lehen catering. Catering bakarrik egiten nuen, bai. Abira. Hori ateratzen aldugu zartagiakin, zaten segituko da. Bai. Itzein. Bai, catering bakarrik egiten nuen, eta orain 3 urte, herrian montatu zen ideia hori. Bai.
Eta oan zaudel fijo leku batean. Eta hori da, batzuek proposatu ziaten, hor sartzeko, eta... Proposatu herriai bizitza mateko, eta zuk badakit Hori da. bali dozula hortako, Ez duen inoiz izan jatetxe bat, orduan etzen erresa ere, aukera hori nire lagunekin hartzea. Bai. Eta bera dozen, eta ni Eta zure lanako goguak, ez, eta abentura berri bat. Hori ongi dago. Gorputza nola hartu du, ikusten? Ez da sobera egin behar ere, zertik momentu batean pasatzen alda eta gurina egiten da. Hori da, bai. Hau gorduko izut, lasai. Ni laguntzeko nago hemen. Hau kanpora. Oso ondo. Hau loditzen ari da. Hori da. Pixkana. Bai. Gero askotan, nik pentsatzen esne gaina txokolatiekin iten danian, da horrela, bizperatikan, erabili baino, esaten dan bezala, 24 ordu lasai reposo egonezkeo, gero urrengo egunean aukera hobia da, adibidez, arrotu egin berbarin badeut horrela, hobeto hotzian puntu hobeto hartzen zaio. Epelian, horrela... Errestasuna da, jendeak komitatzen badu norbait etxera, beti azken momentuan izaten dira gauzak egiteko. Baina, komeni da, gauz gehienak, bezperan edo bi egun... Hau egiten hau duzute 3 edo 4 egun lehenago, hotzgailuan, filma batekin, protekzio batekin, eta hori gordetzen da hori. Gauz guzti haue beti filiakin horrela hobeto. Zergatikan, izosailuen azten ditugulako askotan gauza desberdinak, eta orduan usaila bat besti pasatzen zaioe, eta hori beti filmatu behar da, beti. Gauza hauek genera hartzen dute beste... Usaila zeituan berala, bai. Arraiana, aragilena, hori, erraz. Bai, tipula bati bat, gero. Segituan. Oso ondo, oso ondo. Hau, kasik egina da. Bai. Hau utzi behar da, 10 minutu edo utzi behar da, berotzen. Bai, irakin gabe, Kea botatzen du, hor evaporazio bat egiten da, eta horren edo erran, liderela loditzen. Gero txokolatia gukazu honetan, profesionalen txokolatia, jatetxetan erabiltzen den txokolatia bota dio, baina tableta euki ezkeo, tabla batian, horrela, kutxilo batekin, zatitu ezkeo, geho gauz berdina da, arraso da urtutzeko orduan, ezta? Hori da. Osua, esketa bota ezkeo, zailo eta gehoz negainakine komplikatu egiten zau. Zati txikila bota, urtutzeko lehen bailen. Kasik dena urtu da. Bai. Horrendik ikusten dira hor mantxa beltza batzuek, hori utzi behar da pixka bat urtzea gehiago. Oso ondo. Oso ondo. Ni postre zalia nahi, eta txokolate zalia ere, bai. Norez. Aziran pentsatu, txokolate zati bat hartuko dut, baina geho igual gramuak hain kontrolatuta ekarra dituzu zen dugu, ez, gehora jango ez bukaeran. Sukaldean gramuak importanteak dira, importantea dira. Ez dela bat jatekotan itzan, baina esan dugu, ez din joa jatea. Gero beti improvisatzen dugu pixka bat, ez dugu pisatzen dena, Ez baina, nik uste hori, postriak, pasteleri munduan gaudeniak, asko laguntzen dio. Saltza danian daula, tipura bat gora bera. Hau ez da pasteleria, da goxoa da, baina kremak eta horoko gauzak, irinak denean, orduan pisatu baduzu, zetik irina sobera jartzen baduzu, matakote edo harri bat ematen du, eta gutxi gartzen baduzu ez du ezer egiten. Be hauek erresak dira. Oso ondo, oso ondo. Ondo, hau txokolatea bat bigarren pasu hauan zinteu, musa, kafeere musa. Hau, oneri orain kafea botako diot, kafe hotza, Kafe hotza. Kafe hotza eta aski gogorra. Kafe utza eta hotza. Utza eta hotza. Utza eta hotza. Nahasketa bat emanen diogu. Bai, bitu, nekatako izutu. Honekin egin dut. Horrekin ondo? Bale, oso ondo. Kolore pixkataztu. Hemen gogoratu du jarri deula esne gaina eta azukriakin arrotu ditugu bila batea, eta orain azkenengo momentuan kafia utza gehitu dio. Hotza, utza eta hotza. Eta hori da, izena nola zuan, txokolatezko ganatxea. Nik egile zengo izut, lehenengo aldiz entzutu detela ganatxea, Deziatzen hau ikusteko abertzerra. Ganatxea da izen frantsesa bat. Da txokolate krema bat, baina ez oso gogorra, ez oso likidoa, da bien artean. Da, ez daki, tekstura hori. Tekstura hori puntu harrapatzen dio. Hau ateratzen dugu, bere ontzira. Osondo. Zein duzu guztoko ontzira? Bakoitza berean, osondo. Osondo.
Igual horrela honekin behakin. Ez dira sobera bete behar, zetik gero horrek... Vale, kapatxo bat, geruza bat. Kafezko musa darabil gainetik, orduan utzi behar da leku hortarak. Hola ondo? Ez, pixka gehiago. Pixka gehiago? Bai. Holako zerbait? Ila erdiraino. Aizu, izugarrizko grazia egiten dit basoek ikustea. Ni magina baxordi nahu zerbituta holako basutan. Baina guan moda aldatu da, eta azkenian postre egiteko erabili beharko dugu. Baian beste aldean asko erabiltzen dira holako basoak. Guan ez, postrek egiteko bai. Bai, postreak edo sarrerak edo... Hori da. Eraten da, orain moda da pixkatan, eraten dena vegina. Vegina da, baso txiki bat, eta hor barnean egiten alda izokina, egiten da arraina, ensaladak, eta hor gauza. Baina garai batien hemen ateatzen zian leheno basordiak, eta hori da. Baina guan, basordi berdina eskatzen du jendeak baso ondilan, zagarduen basotan. Eta hainbeste etxien eukita ontako ere erabili. Hortarako bario du, noski. Hori da, bai. Orain, hau, importantea da, hozgailuan esartzea. Horrek oztu behar du, 3 edo 4 ordu. Eta aterako ditugu gero, bukatzeko. Eramango ditut, izozgailura. Honela bat bestien gainean, bakoitza bi. Bi bakotxak, ale. Osondo, bagoaz eta belarixa gatoz. Bagatoz, izozgailutik atera ditugu, prest ditugun ontzi hauek. Ikusi dezue, nola sartu ditugun pixkat bigun, eta hori da, bildurri gabe ematea dakau buelta, pare bat ordu utziezkeo, listo, nahiko, hartzen du beak bere gorputza, zergatik bakoitza nola erraziloka dakagun, orduan demora gutxi biardulako. Hori da. Hori da, listo, bigarrengo pausua, guen. Orduan, azken puntua, urra hauek. Bai. Horrek ematen dio pixka bat, krokante pixka bat, jateko momentuan. Bai. Eta gusto hona, noski. Baita ere, noski. Urrak. Lehen da bizi aletu eta gero txikitu. Orain krema, kafezko musa. Esne gaina, azukria eta kafea utza eta hotza. Oso ondo. Fina geldituko dago, Bai, fina da, bai. Bueno, izango izut porratzen detenean, Kusiko. Hori da. Itxura fina. Suerte pixkatekin, ona izanen da. Suerte ez dugu biharre. Genero honak arrizu eta seguru hona hango dala. Eta gogoakin egin ezkero gauzak, beti onak ateratzen dira. Gogoa, txokolatekin maitasuna danetik jarri dio. Maitasuna sukaldean importantea da. Hori da. Listo, ikusi dituzue, bi geruza gelitzen dira. Bat txokolatezko eta beste esne gainekin. Orain pixka gehiago. Pixka gehiago, nik lagunduko izut baita, Toko txiki bat ola eman. Bai. Eta gauz erresa bat, merkea, eta normalki aski ona. Eta aurrez preparatu lehiken postre Hori da. Ez utzi dana egun berdinako, bizperan prestatu eta gero atera. Gero, egia da, hau azkeneko momentuan hobeda egitea. Bai. Kafezko musa hori hobeda egun berean egitea. Besteraz, jetxiko da eta urtuko da. Bai, arrazoen. Xefaren azken ukitua. Txokolate beltza esne gaina beroarekin bat egin. Xetutako urrak salteatu. Esne gaina azukrearekin arrotu. Kafe utza gehitu. Aurkezpena 3 geruzetan. Txokolate musa, urrak eta azkena kafearen musa. Banoa txokolatezko ganatzea porratzea. Lehendabiziko ganatzea niretzat. 2 geruza, 2 goiti beran astu eta jateko prest. Oso goxuan. Biguna, eta gero urrak ematen dion kriskras horrekin, oso no, perfecto. Mila esker. Kristona, esango nuke.